Irudikatu mundu bat, non informazio guzti-guztia guk hautatutako hizkuntzan jasotzen dugun. Sarean bilatzen duguna, gailu elektronikoak, edozein liburu, eta baita parean dugun pertsonak esaten diguna ere. Pentsa, edozeinekin hitz egin ahal izango zenuke hizkuntzaren mugari gabe. Eta ziur asko, gero eta motivazio gutxiago izango zenuke hizkuntza berriak ikasteko. Ez gara oraindik horraino iritsi, baina litekeena da horren urruti ez egotea, eta hizkuntza guztiei eragingo die laster datorren iraultzak. Zer esanik hizkuntza hegemonikoei, edo hobe esanda, hiztunoi. Hizkuntza naturalaren prozesamendua da hizkuntzalaritza eta informatika batzen dituen alorra. Ingelesezko jatorria duen NLP laburdurarekin izendatu goi da. Labur esan da, makinen eta gizakion arteko komunikazioa eraginkorragoa izateko moduak lantzen ditu. Eta lan horretan, trebatu diren ikerlari eta enpresa asko ditugu hemen, Euskal Herrian. Besteak beste, testu zuzentzaileak edo itzulpen tresnak garatu dira hizkuntza naturalaren prozesamenduari esker. Eta euskara, zentzurretan, beste hizkuntza asko baino aurreratuago dago. Duela urte batzuk arte, itzulpen teknologia hitzen kontaketa eta probabilitate estimazioetan oinarritu izan da. Itzulpen memoriatan egin izan diren itzulpenak aztertu. Hitzak nola itzuli izan diren zenbatu, eta testu berri bat itzultzean, datu horiek erabili itzulpen probableena sortzeko. Ez da harritzekoa, metodo horiek zailtasunak izatea zenbait egitura edo hitz polisemiko itzultzeko. Baina hizkuntza teknologiak aldaketa etengabean bizi dira, eta azken pare bat urtean, paradigma aldaketa eraginduen zerbait gertatu da. Adimen artifizialaren garapena. Beste bideo batean azaldu dizuet sakonago hori zer den. Adimen artifiziala giza adimena imitatzen alegintzen da, eta giza adimenaren adierazten nabarienetako bi dira hizkuntzak ulertzea eta erabiltzea. Beraz, hizkuntza naturalaren prozesamendua adimen artifizialaren erdigunean dago. Hizkuntza bakoitzari dagokion informazioa eta arauak eskuz sartu behar izatetik, ikasketa automatikora igaro gara. Gaur egun, adibideekin erakutsitakoa ikasi dezakete programek bere algoritmoak sortu eta antzeko kasuetan aplikatzeko gero. Eta are gehiago, ikasketa sakona esaten zaion teknikaren bidez, adibideekin erakutsitakoa esesik jasotzen duen informaziotik eratortzen diren ondorioak ere ikas ditzake programa batek, algoritmo berriak sortuz. Eta zer esan nahi du horrek? Makinek inoiz baino errazago ikas dezaketela eta inoiz baino emaitza hobeagoak eman datu egokiekin entrenatuz gero. Orain urte batzuk, pentsa ezinak diren gauzak posible dira dagoeneko. Badaude tresnak, ahozko mezuak zuzenean idatzira eramaten dituztenak. Besteak beste, azpititulo automatikoak sortuz. Eta beste batzuk, testu hori automatikoki itzultzen dute. Posible da kontrakoa ere, testu bat hartu eta ahotsezko mezu bihurtzea. Pixkanaka, tresna horiek gero eta gehiago garatuko direnez, ez da gehiegi falta zuzenean entzuten dugun hori modu automatikoan beste hizkuntza batera bikoiztuta jaso ahal izateko. Edo behintzat, ez da garai batean bezain pentsaezina. Baina horrek berdin balio du hizkuntza guztientzat? Ez. Eta hortxe dago gure erronka. Tresna horiek eraginkorrak izateko milioika datu behar dituzte eta hizkuntza bakoitzak dagozkion algoritmo propioak garatu behar ditu. Oraingoz, tresna berri gehienak hizkuntza hegemonikoetan landu dira. ChatGPT edo DALI adibidez. Ingelesez eta gaztelaniaz erabil ditzakegu, baina euskaraz ez horren ondo. Gauza bera gertatzen da ahotsa identifikatu eta ulertzen duten aparatuekin. Euskara gaur-gaurkoz ez dago oraindik beste hizkuntza batzuen pare, baina ez du zertan beti horrela izan. Euskal Herrian, esan dudan moduan, alor hori lantzen duten proiektu asko daude. Isa taldea, Orai, Eleka, Matxin. Eta asko dira lanean, euskarak tokia izan dezan, adimen artifizialak eskainiko dizkigun aukera berri horietan. Bat baino gehiagori entzun diodan esaldia botako dut nire abalitzu esala. Hizkuntza gutxituen artean, aitzindari eta bide urratzaile izateko profesionalak eta gaitasunak ditugu. Hartuko dugu latua,